Eta hemen, sagardotea bakarrik ez da izango bizitan, ez da? Baki txirrundulari ja izan zehala, eta ez dakit, gaur egun ibiltzaltzea ia. Ez ibiltzen. Ordu, bere garaia ibiltze, baina on ja ez. Hori gaztetan. Gaztetan. Bai. Igu hendi gaztia, iz, motel. Eta bueno, ibili zinan, ze, nahiko maia goian, ez da? Ze taldetan, kontatu pixka zure bai, palmareza o... Ibili ginen, nik azken urtie botan hauen kastaldean. Kastaldean, eh? Zan, lehenko, bueno, eki nahiko ekipu importantia zuen ordu, eh? Eta, jo, gogoratzen dut gainera, lehenko kasa, bueno, lehen egon zuan, lehenko kasa, ba, jo, perurena eta honi danak, desagertu zuan, berriro hasi zuan, eta, bueno, lehenko presentazioa, lehenko gurtze izen zan Madrilen, tol Mindanao. Bai. Eta gero, ba, etorteko Gasteizera, egazkinen, jo, eta hoteletik, aeroportora fan ginen tasiz baten, eta jo, Vandenbroucke gure onduen, jo, oi, kakamutiko batzu ginen orduen, eta jo, alde menin Vandenbroucke, jo, la hostia, jo, eta kamizetan kabiru ezinke. Ona. Eta ze, baina ibili zinean orduan, potente, ze, gregario bezala edite zinean. Bai, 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 nik asko kostetak jaten irabaztie, bu, asko, bai, eh? Bai, eta, bueno, baina, bueno, han ibiltzen nintzen, bai, gregario moruen, sprina preparetan, ba, nik, ez nintzen noixen euken gauzi ez, ez nintzela destaketan, inunbez, da nien nahiko ondo, baina destakau inunbez, da, bueno, ba. Bueno, bueno, guenta torri ibilitzen, da guztua, ze bat urte ibili zinean bertan? Hogeta sei urter arte, gero hor txitxin hauen, gaztitxin hauen. Bai, eh? Txirrundulitza oso gorra da, ero... Osa, hau de, bi horren deno bezala, egun da berroi. Ibitxe zara diru irabazteko horreta bizitza purtsu bat atateko, ondo, ero bestela... Bestela hobeto huelta bat eman igandian, da listo, eh? Zenbat ordu entrenatzen zenuten bertan? Bueno, orduen asko. Bai, eh? Txen gauen... Hogeita piku mila kilometrotik gora urtero, oseak... Bai, eh? Bai. Ai, ama. Ai, ama, hogeita piku mila... Orduitxe, emitxe, ba, bueno, basauen orduen, emingo, jentea, hau, nahiko, gero, famosuek, gero, bueno, gregario moruen bebai, baina Javier Mauleon, adibidez... Vale, Unzaga, Murrialdai, ba... Vale. Orko, eta zure taldeko ikurra zein zan, zuk zenentzako itezen duten gregario lanak? Orduen zuan horre, jefe filas, orduen zuan Sinkelli. Sinkelli. Sinkelli, Akazio da Silva, Bos Muller, Ackerman, horre idan asasen. Vale. ondo, topera. Bai. Vale, eta ordutik gana horre, utzi zen duen da ibiltzezea bizikletan, edo guain zein dia zure jobiak, zertan ibiltzezea gaur egun? Oin. Denboa libretan zeiten dezu. Perretxiko bilia... Zagarra.